pasiboak enpresaren egitura finantzarioa ordezkatzen du. Finantzazio iturrien jatorriaren arabera, bi finantzazio iturri bere izten dira. Alde batetik, netoa dugu. Netoak, enpresaren beraren finantzazio iturriak ordezkatzen ditu. Ez dira beraz, enpresak irugarrenekiko dituen zorrak. Finantzazio iturri hauek oroar hauesek izaten dira. Kapitala, hau da, bazkideen aportazioak. Bertan dira, bai hasierako inbertsioak, bai kapital gehitze bidez ingresaturikoak. Erreserbak, hau da, enpresarentzat utzitako etekinak eta amortizazioa, zeina aktibo finkoaren elementuren baten balio murriztea kostuei erantziz lortzen den. Esaterako, demagun auto bat erosi dugula amar mila eurotan. Urtea pasada eta autoak iru mila euro balio ditu. Zazpi mila euro amortizatu dugu. Enpresa, amortizazioak eta erreserbak medio autofinantzatzen da. Beste alde batetik, pasibo eskagarria dugu. Bertan enpresatik kanpo ditugun finantzazio iturriak ordezkatzen dira. Hauek bai, hauek enpresak hirugarrenekiko dituen zorrak dira. Zor hauen mugaegunaren arabera bieratakok maileguak bereiziko ditugu. Batetik funtzionamendurako maileguak ditugu. Mailegu hauek epe laburrekoak izaten dira eta aktibo mugikorraren partida finantzatzeko erabiltzen dira. Besteak beste, ornitzaileen epekako ordainketei aurre egiteko, urteko epea gainditzen ez duten maileguak ordaintzeko, hogeita amar, irurogei eta larogeita amar egunetan ordaintzeko diren trukerako letrak ordaintzeko, edota, epe laburreko mailegu pertsonalei aurre egiteko. Bestetik, finantzaziorako maileguak ditugu, Mailegu hauek oro har epe luzekoak izaten dira eta aktibo finkoa finantzatzeko erabili ohi dira. Hau da, makineria, eraikuntzak, lurrak, ibilgailuak eta horrelakoak. Finantzazio maileguak era ezberdinetakoak izan daitezke. Mailegu kontua kontu irekia izaten da gehienezko kopuru bat ematen dute eta muga egun jakina izaten du. Erabiltzaileak behar duenean atera dezake dirua eta soilik ateratako diruaren interesak ordaintzen ditu. Mailegu hipotekarioa bankuek ematen dute ondasun higiezin batez edo gehiagoz bermatzen bada. Bankuak eskatzaileari hitzarmena sinatzean eskatutako kopurua ematen dio. Eskatzaileak EPK ordaindu beharko ditu, bai eskatutako kopurua eta baita eskatutako kopuruaren interesak ere. Enprestitoa obligazioak jaulkitzea da. Obligazioak epeluzeko maileguak dira. Mailegatzen duena pertsona fisiko naiz juridikoa izan daiteke. Obligazioek interes jakin bat EPK ordaintzea eskatzen dute eta EPA bukatzean jasotakoa itzultzea. Alokatze finantzarioa da beste bide bat. Nola baita esateko erosteko aukera ematen duen alokairu mota bat da. Enpresa finantzario batek guk behar dugun elementu bat erosten du eta guri alokatzen digu epe muga bat jarriz. Epe hori betetzean, falta den kopurua ordaintzen badugu, elementu hori gurea izango da.